argia bera konturatu dela, eta nik horrela esaten dut, bera ere ekonomia sozial eraldatzailearen parte dela, ez? Eta nik uste ekarpen handia egiten ari dio ekonomia sozial eraldatzaileari, zeren gai da ekonomia sozial eraldatzailea landu nahi dituen gaiak komunikatiboki lantzeko, burujabeki landu nahi dituen gaiak, ezagutu nahi dituen gaiak, ezagutu nahi dituen beste esperientziak erakusteko Euskal Herriko gizarteari, eta horrek izugarrizko ekarpena egiten dio. Bestela, askotan komunikabideetan lantzen diren gaiak die, gai orokorrak handiak, ez? Ez dakit, beste gure esparrutik kanpo gelditzen diren gaiak, eta nik uste argiak bai egiten duena ondo da, bere komunitatea zein den identifikatu, eta bide horretan ikusi ekonomia sozial eraldatzaileko beste eragileak, eta bertan olatuko pena diet saretzen ari garena, bagarela argiaren komunitatea bera edo komunitate berdineko kiderela, eta guztiontzat interesgarriak diren gai horiek identifikatzen jakindu eta guztioi ekartzen.